Check out, do it, I move your body to do. Check out, do it, I move your body to do. Check out, do it, I move your body to do. Check out, I move your. Arratsaldeon, Gabon, egunon. Kaixo, zer moduz Amalia? Oso ondo, garazizu? Ni beti ondo. Super ondo, ez? Super ondo, hori ez da egia, ez nago beti ondo, baina bueno, gaur bai. Eta, bueno, Eta bueno, zer? utziko dugu, zaude hobeto orain. Nago hobeto, bueno, eski uki dugu pixka bat krisialdia, ez da? Iritsi da pixkat kadaberika. Bueno, Gaurko gure quedada honetara. bueno, baina iritsi gera, hori da garrantzitsuena, gero uki dugu lapsus bat, oraindik ez dakigu, bueno, nere boltxoan nun dagoen, etxean egongo gotea alden, segurazki etxean egongo da. Bai, bueno, egin dugu pixkat dramita, jungera eta bakalera korrika, tabernara, hor boltxoren bat aurkitu duten, nola aurkituko dute, segurazki etxean balima dago boltxo hori. Abenturak bizi bai. izan ditugu arratsaldeetan esan dezagun, baino ja pres gaude. Bai, set berria gainera, saioa Ander eta Julenek montatu duten setaz, guk ez dugu ezer egin. Beste behin beraiek hori da. patrozinatzen dut saioa. Hori da, bai, beraia de lanean, eta gu, bueno, gu berriketan, beti bezala. Osea, Gu gauzak esaten, iritziak ematen gaur, Bai. zerren inguruan, irakurriko ditugun liburen inguruan. Osea, gure Tubi Red, TBR, eskerrik asko intza abildua galtzagorri elkartea termino hauek erakustagatik. Hori da, beti dago bera hor, gure hizkuntza hau modernizatzen, eta pixka bat, orain zer da, Erakusten Z, lo que se lleva. Hoi da, TikTok ere, hasi gara biltzen. Burruka bat ari gera izaten, Bai, garaztan tentsio uneak daude, talde honetan. Baina nik irabazi dut horren kontan. Ze TikTok egitea oso garrantzitsua da, eta herriak hitz egin du. Herria dia, 3 pertsona eta herri. Ez, 6 pertsonek Orduan, esan dezagun, dute. gaurko saioak ere izango duela TikTok komplementagarri bat, edo, bueno, osatuko du saioa, bai. Bai, baina TikTok hori, bueno, Instagramen jarriko dugu berandugo. Poliki, gauza. Nahi degunean gutxi gora bera. Gutxi gora bera hortxe. Okurtziz egunen gogoratzen geranean. Orduan, hastiko gera. Bai, por cierto, hau guztiak ere jarriko ditugu nun gure Goodreads aplikazioko kontuan. Zeia gera, erabiltzaile adituak, oraindik egia da, ez dugu sartu Laburpenik informazio asko gure Goodreadsan, oraindik nik ez ditut irakurketa asko sartu, egia da. Baina gure Instagrameko perfilan bioan dago linka, esteka hortxe. eta Klik egin, hori da, begiratu. aplikazioa egin behar dute profila, bai ez da? Bai. Bueno, hori egiten dezute. Nik uste begiratu ezaketela, baina ezin dute gorde edo... Hori pena bat, orduan, badakizue, aplikazioa jetxi, perfil berri bat sortu, eta ale, gero gurekin liburuen inguruan, bueno, pixka bat informazioa partekatzera. Aldi guztue hor, ezakit insultatu nahi ez dute. Bueno, hori ez da beharrezkoa. Hori bai, ignorante. Orduan, hasiko gera garazi. Ekarri dituzu beste behin zuk liburu pila bat, orduan igual zu hasi zaitezke. Bai, bueno, eski nik arazo bat dakat, eta bueno, arazo asko dazkat, baina bat, arazoietako bat. Esan dugu garazi mente positiba. Mente positiba, bale. Orduan, arazo bakarra. Mentalidad de tiburón. Esan. Bota. Bueno, nire arazoetako bat da, bono kultura guztiak erabili eta erosi behar ditutela. Bono kultura, merkataritza kultura, erosi etxean kultura, bono saria, edozer gauza dana erosi bonoa 20 euro aurrezteko, hortxe garazi, Donostiko merkataritza hori pixka bat sustatzen, ere aportazio txikia. Eta, orain dara gutxi, ustez de hecho orain dikan ere erabil daitekeela bono bat. Bueno, bono bat ez, bost. Bai, ez da, gure DNI-ra bost bono jarri, ez dakit nola egiten duten hori egia esan, baina, bani junitzan liburutegi batera, eta antxe, liburu denda batera, eta liburu dendan, berriro ere beste 3 liburu erosin dituen, 3 edo 4, ez dakit oso ondoren txertan, eta hortxe azkat, nere apalean, beste 800 libururekin batera oraindik irakurri gabe. Orduan, nere apal hortako batzuk bakarrik ekarri ditut, horiek pendiente ditut, eta horietako bat da Langila erosi nun, de hecho, Gabonetakoa ez, baina udaran jarri zuten beste bono kultura batekin,
bai, hementxe oraindikan ez dut irakurri. Baina, bueno, zergatik erosi nun liburu hau, bueno, nik Paula Bonet Instagramen jarraitzen dut, bera artista da, ezakit oso ondo zer egiten dut. Ilustratzailea, ez da, bai, bueno, artista. Pixkat denetarik egiten du emakume honek, eta, bueno, egia da bere esperientzia, eta, bueno, bere bizi pertsonalak diala, pixkat gogorrak, edo, bueno, ez dakit, elkarbanatu ditu, ez da, praktekatu egin ditu, bueno, bere jarraitzaileekin, eta, bueno, azkenean, hau esaten dute dela bere obra, bueno, helduena, ez da, azkenean, bueno, prozesu bat eman da bere bizitzan, eta prozesu hori izteko edo behintzat prozesu horrekin jarraitzeko, ez da, uste liburu hau egin duela. Hori eleberria da, ez? Bai, eleberria da, baina, bueno, berak esaten du, noski bere bizitza pertsonalean gertatutako gauza askoren, bai, oinarria hemen topa dezakela, eta, bere bizitza pertsonala ere, kontuan hartu izan dela hau egiteko. Bueno, izan ere, zuk esplikatu zenidan, izenburua ere esanguratsua dela, Langila. Ez da? Bueno, eske neska gaixonek, emakume gaixonek izan zuen historia movida, baina, bueno, kristona berak ere kontatu duna, kartzelan orain, gaur egun kartzelan dago tipo batekin. Jarraitzen zuna, akosatzen zuna, modu pila batetan, eta besteak beste, gilazatiak. Bai, osea, eski burut egon zano, gizon hori, argi eta garbi gainera esan dezakegu baieztapen hori, eta gainera, jakin baita ere, berak zekala lokala, porque, claro, berak aparte tailerrak eta serigrafia eta egiten du baita ere, eta lokala zekan, ematezun zegoela abandonatua. Ze etzun nahi inork jakitea, bera hor zebilela lanean, bere lankidekin edo, kurtsoa egiten zutenekin. Eta ze gertatu zen, orain dela hilabete batzuk, uste zutenez, utxik zegoela lokala, batzuk sartu egin zian. Eta beraiek barruan zeuden. Orduan izan zen, super violento egoera, ez zuten batera ondo pasa, normala dan bezala, eta orduan erabaki zuten berriro lokala berregitea, orain bai koloreekin eta argi eta garbi adieraztea hortxe, bai Paula Bonet aurkitzen dara bere tailerrean hor dagola, eta porque esan zuten, ja ez direla gehiago izkutatuko. Eta iruditzen super ideia ona, zergatik Paula Bonetek izkutatu egin behar duen, osea ez. Bai, alko dula segi bizi ez. Hori da. Eta, jende asko juntzan laguntzera, eta inaugurazio ere oso polita izan da. Bai, orduan, ez dakit. Ez dut ezer bere irakurri, behar dakit beste eleberri bat baduela, uste dut. Ez dut bere ezer irakurri. Bai, idazten du. Eta, baino nola, ez dakit, bere inguruan, zertxo bait badakiten, erabaki nuen erostea liburu hau, eta dakat oso pendiente. Gaia da oso gogorra uste dut, zeberak ere, bortxaketaren inguruan hitz egiten du uste beste eleberri batzuetan, abortuaren inguruan ere hitz egiten du. Orduan, uste eleberri gogorra dara, eta oraindik ez dut bilatu nire bizitzako momentu egokia hau irakurtzeko, baino oso pendiente dut. Zuk zer dezu pendiente, Amalia? Konta iguzu. Hasi naiz irakurtzen hasten eta aurreko kapituloan kontatu nuen, ari nintzal irakurtzen fantasia, eleberri bat, dragoiak, erreginak, ezakitze, bukatu nun. Bukatu ez zu, zorionak, Amalia. Urrian bukatu nun. Bueno. Eta gustatu zitzaidan. Eta horren ondoren, irakurri nuen, ¿dónde estás mundo bello, ¿dónde estás? Ezakit. Dala, jende normala idatzi zuen autorearen, Sally Rooney deitzen da, Irlandakoa da, eta idatzi ditu 3 bestseller edo jende normala ere da serie bat egin zuten gero HBO-n edo ezakit nun, eta irakurri nuen ¿Dónde estás mundo bello edo holako antzeko izenburua duen liburua asko gustatu zitzaidan da 30 urte inguru dituzten 2 lagun min bizidianak bakoitza Irlandako hiri desberdinetan eta kontatzen du kapitulo batzutan baten bizitza, beste batzutan bestearena, eta gero beste kapitulo batzuk diera batak besteri bidaltzizkioten emailak. Begira. Eta email horietan niri gustatu zitzaidan, oso erresa da irakurtzen, da pixka basikoa esan dezagun, nire ustez. Osasen nahiet, baina niri gauza momentu basiko hortan, bat, me encanta. Orduan, hitz ditute email horietan ezakit krisi klimatikoa,
klase borroka, bueno. eskubideak, ez dakit zerrenak, gaiak. Hola, lagunekin elkartzen zanean, hitz duzun gai horiek jasotzen dituzte emailetan. Ez dakit, ze bat pertsona, nik ez dut inoiz idatzelako email bat, edo ez daukat olako harremanik, baina polita iruditu zait. Eta gustatu zitzaidan ez esan, irakurrikoet bere lehenengo eleberria, ze jende normala, pereza pixkat emateitze asko entzun detorren inguruan, eta da, conversaciones entre amigos. Eta hendikan hori ez irakurri, hori dakazu pendiente. Hau, irakurri dut 4 horri. Bai. Eta oraingoz baitxura dauka, dia bi tipa, bikoteak izandakoak, baina orain diana lagun minak, ezagutzen dutenak beste bikote bat, eta ez dakit, laguntasuna edo hasiko dute. Ikusiko dugu, kontatuko diguzu, spoiler egin gabe, baina zertxo bait aurreratuko diguzu, ezta, irakurtzezunean, oze. Bai, idazlearen estiloa gustatzen zait, bere idazkera oso erresa da irakurtzen, Iten dezulo superrondo irakurtzen dezu hori, eta ez dezu ameste nola gauza zailekin, oso ondo dago. Klitxe batzuk daude, bai, baina niri asko gustatzen ez, nik disfrutatzen dut asko horrelako gauzekin. Oso ondo, osak, bain hau irakurtzen naizea. Bai. Ni hasi naiz irakurtzen hau. Denda ostekoak. Egia esan, Uxue Alberdirena da, orduan, hau ere, pendiente liburu bezala dut, aspalditikan ezagutzen dut, nik, aspalditikan ez dut esango altaken euskadan liburua, baina lehenagotikan ezagutzen nun, gaia interesgarria iruditzen zitzaiten, ze azkenan kontatzen du, pixka da, nola, bi aizpek, bai, denda konkretu bat, berai jostunak izango dira, eta lokal bat hartuko dute, baina lokal hortan erabakiko dute, jostun bezera, aritzearekin batera, liburuak eta diskoak eta bar ere salduko dituztela. Orduan, egia esan ez gehiegi hasi irakurtzen, pare bat horri alde irakurri nituen, ze neukin derrepente aste beten irakurri nituen 3 liburu, en plan, egon nintzen supera full, baina gero berriro ere, ez dakit, nire bizitza berriro, desberdin dago orain, eta hasi nintzen, baina hortxe utzi nuen. Baina oso pendiente dut, eta egia esan, hasi naiz irakurtzen, eta irakurri duten hori asko gustatu zait, ze oraindik ez dut oso ondo ulertzen nola dagoen idatzia, esan nahi dut, nire ustez aizpa batek beste aizpa bati dena ari zaio esplikatzen, orduan... narratzaile oraindik ez duzu oso argi. Narratzaile aizpa bat da, eta beste beraien gaztaroa. Vale. Claro, orduan gauza, horrek ere neria pentsatzeko zerbait, ez da, eman dit, baina, ez dakik gora indikan ez zer. Baina, egia esan, gustatzen nahi zait, ze naiz eta, aspaldiko kontuak kontatu, bai gaur egungo gaiak ere jorratzen direla, ez da, beraiek, mugimendu feministan egongo dira, baita ere, garai hortako manifa guztietara joango dira, borrokalariak izango dira, deixente, orduan, ondo, osea, itxura ona. Aktivismo pixka bat, hori da. Politika pixka bat, ze gustatzen zaizu. Neri bai, zer. A ber, Amalia, hori da pendiente... Pixka bat. Hori dakat pendiente lehen urtetikan. A ber, esan behar dugu, liburu hontan, bai, Espainiako historiaren atal garrantzitsu bat, bai, azaltzen dela. 19. mendeak, bai, hemen, liburu hontan, garrantzi izugarria hartuko duelako, eta, azken finean, 19. mende hori hemen oso ondo azaltzen da, ez dakit 20. mendea, 20. mendea ere jorratzen da, eta baita ere noski, 21. mendea. Eta 19. barkatu, baina 19. mendean, interesa daukazu, bereziki? Bai, a ber, 19. mendea interesa dakat lan kontuengatik. Orduan, 19. mendea garrantzitsua da, nire lan kontu hauetarako, eta orduan, naiz eta informazioa euki, berritu egin behartzera batzutan. Eta liburu hau erosinun berritzeko, baina indikan... Liburu hau eske irakurri da Paul Preston, bai, oso ezaguna omen da. Bai, historialaria, oso ezaguna. España de 1874 a nuestros días, corrupción y competencia política y división social. Bai. Desde 1874. Eta un pueblo traicionado deitzen da. Eta, kritika onak ditu. Orduan, erabaki nuen erostea, apostua egitea, baina oraindik ez diot aukera bat eman egia esan.
hartuko ere, hau irakurtzeko denbora, baino baita ere beharko nuke nire bizitza, lasaia izatea, eta, nik ere animoak izatea edo egokia. txandakatu bai beste gauza batzuk izan. Bai. Ja, baina niri kosta egiten zait batzutan, aste bali eman naiz, irakurtzen eta gero utzi egiten baldin badet, berriro errekuperatzea, nire zait bate gustatzen, no? O dana irakurtzen dut, jarraian, irakurri dena jarraian. edo bestela aria galtzen dut. Bai, horregatik, baina irakurri jaze bestela. Irakurri ja, utziazu, lasai hartuko dut. Bueno, a ber, eta zuk zer dezu hemen? Hemen, txen, zer dau? Txen da idazlearen izena bizenak, pentsatze diala izena eta bizena. Inglesez dago. Hori pendiente dezu irakurtzeko baita ere? Bai, hau poesia da. Poesia da, inglesez poesia irakurtzen duzu? Bai. Bai, ez da intzaila, estilo aldetik ez da gauza bat, hiperjasoa da, bazakit, aktualitatea handiko gauzat esabiratipoa. Zer? Ez da ikusiko, baina da, tipo gazte bat, estatu batua adarra da, nik uste. Bueno, hemen irakurtzen bere Itzaiten du asko, maitasunaz, familia harremanez, da, ezakit zehazki ze herrialdetakoa, baino Asiar Amerikarra, identitate hori nola gurutzatzen duen baita ere bere orientazio sexualak eta genero identitateak, galera, dueloa, familia, maitasuna, horrelako gaiak, baina modu batean biratutola pixkat gainetik, hau irakurri nun, hau erosin nun, ikusi nulako Goodreadsen aterazitzaidan gomendatuta, porque has leído esto, te recomendamos esto, lako zerrendatan. Netflix bezala? Bai. Bida. Eta deitzen da, azten naizenean izan nahi nuke aukeren zerrenda bat. Izan da itzulpen simultaneo bat, inglesez dago. Eta ez naiz itzultzaia. Baina, bai, itxura hona dauka. Eta noiz erosi dezu hori? Oindela gutxi? Noiz, aste honetan. Oindela gutxi. Bai. Bueno, osake, laizter irakorreko zu. Bai, bere ala. Bueno, nik beste bat ere, oindela gutxi erosietena ez dakit zeinekin hasi, honekin hasi. Bueno, a ber, hau da melon. Izuaren osteko gogoeta. Islamismoa eta teoria kritikoa ezkerrean. Bueno, hau ikusi nun, bai, liburu dendan, eta esan honik. A ber, gaia interesatzen zait. Karo, baina da saiakera bat. Orduan. Itzuli duena Garazi Arrulak. Bai. Eta esan nuenik. Prestal nago momentu honetan hau irakurtzeko, eta erantzuna izan zen. Ez. Noiz baiten prest egongoan naiz, eta erantzuna izango zen. Bai, zer daka. Zizeken, ezakita nola esaten da, gomendioa edo, zizek eske de txiste, zeparrak. Nire grazen da egiten ditip horrek. Hor txikusi nun, eta esan nun, bida. Gaia interesatzen zait, ze, askotan, islamofobia eta horren inguruan, deixente hausnartu dut, gutxi irakurri, baina bai hausnartu behintzat zerbait. Udara hontan, eta, gogo eta desberdinak, eta, arazo desberdinak, ez da honen inguruan hitz egiterakoan, gero baita ere, pentsatu dut, eta garrantzitsu hori izan zait baita ere, islama praktikatzen duten emakumei entzutea pixkatxo bat, ez infantilizatzea, bai beraien iritzia. Galetza izu, eta... Hori da, orduan, pixkat, hortan, aritu naizenez uda hontan, saiakera hau ikusi nunean esan nun, agian, ez gaur, baino egunen batean irakurriko dut. Eta orduan erosi egin nun. Gaina polita da, liburua, gaia txikitxoa, horrela, eramangarria. Katakraken edizia gustatzen zaizkin normalean. Bai, eta horregatik erosi nun, bono batekin. Bai, bono batekin, hau ere bonoarekin. Bai. Ez que, bueno. 20 euro horreztu nituen. Ez que, klaro. 20 euro. Eta 20. Klaro, dirupio bat. Dirutza. Bueno, hau hemen kolatu da zeu da aurreko bideoa. Bai, baina da pendiente nerea. Bai, egia da, hori berriro da, berriro kontatuko egu da liburu bat. Agera, Maria. Homosexualak konzentrazio esparruetan nola bizizituzten diskriminazio are handituagoak beraien izaeragatik edo preso moten edo preso kategoriagatik. Oso tristea, da han egon zan
Leo Klasen izena duen gizon baten testigantza, hori animo dezuna, baina nik uste berri xago izango dira irakurtzen beste... Bai, de hecho, hau hasi behar nintzen irakurtzen, baina ze gertatu zitzaiter, bai, epizentroa irakurri nula. Hori ere bono batekin erosi nun. Eta hori eskatu behar nizun ta aztu nintzen. Bai, karreko izut urrengoan. Hori, izan zen, bukatu nun, la historia de España contada para niñas, horrelako bat, izan zara oso bizarroa, baina asko gustatu zitzaitela, eta epizentroa irakurri nun gero, egun batean irakurri nun liburua. Engantzatu nindun... Historioak dira, hori da ipuin bilduma bezala. Eta ipuin desberdinak daude, baina bai daka hor, arian ere ustez berdina da, baina hau nere iritzia da. Bai, berez, beraien artean ez dago horrela konexio oso zuzenik, nire iritziteten iruditu behintzat. Baina bai gaia jorratzen den gaia, eta nola jorratzen den, eta gero ez dakit asko gustatu zait liburu hori, egia esan. Eta orduan, hori irakurri nunez, hau ez nun irakurri. Eta gero ja, hau nekan, eta hau hasi nintz irakurtzen, baina hau da urrengo irakurriko etena. Eta gero baita ere, nahet irakurria. Hau ere bono batekin erosi nuen. Ez que uste temengo guztiak bono batekin erosi dutela, Bueno, edo opariak dira, hori da. Bueno, hau da agujero. Gauza da, junitzanean bonoak gastatzera galdetu nion, bai, liburu dendako arduradunari, aber ze gomendatzen zian. Eta esan ziten, zerbait berria irakurri nahi bali manun, hau oso aukera interesgarria zela pixka bat, Alicia en el País de las Maravillas del rollo. Osa, estilo horta, fantasia, da fantasia, eta nien ez nago oso ditu eta fantasia irakurtzea, ez dut irakurtzen fantasia, apenas. Eta, baina, oso ondo argudiatu zuen, eta oso ondo azaldu zuen, pixka bat, eleberri honen nondik norakoak zeintzuk zian, eta orduan animatu nintzen. Eta gero hemen... Tobacco Days-en? Hombre, noski. Gora Inez. Orain dan ere konfidantzako liburutegia. Osa, liburuten da, beti zate liburutegia eta liburu den da. Barkatu. Nere konfidantzako liburu den da, eta, hori da. Tobacco Days, Donostin, super ondo. Gainera, super jatorra da Inez, beti, gustona dauka, kriterio ona, gora. Osa, nik irakurri deten guztia berak gomendatua izugarri pila gustatu zait. Benetan, Osa, eta oso pozik nago, eta horregatik hartu nun hau. Inezak hain ondo esplikatu ziten. Zertan, dabil, zertaz hitz egiten da liburu hontan, eta pixkan ez da fantasia izan animatu nitzala. Eta orduan, kontatuko dizuet, hau bukatzetenean, hau irakurriko ez. Ez dakin ez irakurriko ez, baina esperet gabonetan edo... Noizbait hori da. Nik sartu dute nire irakurtzeko liburen zerrendan aste honetan liburu bat, deskubertu nuen Goodreadsen ere bai, uste dut, da klasiko bat, eta nik entzun gabe neukan, deitzen da Carmila. Idazten da Carmilla. Zeinena? Pentsatzen dut irakurriko dela Carmila. Ez dakit, ez naiz goratzen izena zeintza, baina arretaitu ziana dela Dracula, baino igual 25 urte lehenago idatzitako vampiro novela bat de una vampiro lesbiana. Ez dakit lesbiana da, baina, que pasan cosas. Fantasia. Eta hori, irakurriko dut. Osa, nik klasikoak ez ditu irakurtzen, hau irakurriko dut, bai. Noski. Bai. Hombre. Osa, Dracula, nahi dut Carmila, nola ez dago gehiago, osea, Eta nik uste hau izan zela Halloweenekin lotutako algoritmoak... Noski, bai, Halloween. Zeneri historio gotiko bat berez menkanta. Bai, Bai. Baina gotikoa esan nahi dut... Bai. Ez gotiko en plan emo. Ja, bai. Harrapatu dut. Hori, eta gero, egia da Goodreadsen adibidez, euskerazko gauza asko ez daudela. Ez dago ez kritika, osea, testua, jendeak sartutako testu asko ez dago, baina euskerazko liburu asko ere ez daude. Eta nahi dut irakurri poesia liburu bat, atera duna Edoi Etxarte ditzen da idazlea, deitzen da Sortaldekoak edo horrelako zerbait. Sin más, itxura ona sumatu diot eta nahi dut. Nago en el mood. Nik badakizu zer deten pendiente, super pendiente, eta lotxo ematen dit, esatea... barkatu baina zergatik, osea, tampoco pasa nada. Ez da, hau da, klasiko bat, ez dut esango, baina, oso famatua bihurtu zen eleberria, eta un must, ez da? Bilbao, New York, Bilbao. Nik irakurri nuen bere garaian. Eta erosi nuen, bergaina edizio berria atera zan, begira zeporita dan edizioa, hau ere bono batek erosi nuen. Hau uste...
bueno, eta hendikan ez dut irakurri. Osea, ikusten duzu urte bete pasa, eta hendikan nik hau irakurri gabe. Hau eta hau nik uste diala antzeko garaikoak. Bai, eta hori ere ez duen bukatu. Bukatuko dut. Eta hau beste kapitulo batean hitz egingo. Nik hasi nintzen eta nun bukatu. Zergatik hitz egingo dugu. Amalia, Hitz egingo dugu. hemen geratu nintzen ni. Eske, bueno, Hemen geratu nintzen. Eta izkerak evoluzionatzen du esan dezagun. Bai. Estiloek evoluzionatzen dute Bai. eta horrela eta bueno, batzutan empatizatzea zaila da. zaila egiten zaigu, bueno. Baina ni saiatuko naiz berriro ere, esan nahi dut. Bai, baina Bukatuko bueno, eske dut. igual batzutan liburu bat ez dago zuretzako egin da ulertzen dut. Bai, Ni ere bai. saiatu naiz asko, Baina baina saiatuko eske naiz. jo, iristen da momentu baina, eske zema saiakera. Ja, bai. Eske Bai, nik bitan uste dut, Inetela saiakera. eta bira dela Hirugarrena. liburuak, bai igual beste. La tercera la vencida, ez dakit. Eta gero baita ere, bueno, ikusteko ze ondo aprobetxatu ditute. Kultura Beste bonoak. bono bat mesedez, Gainera poesia, Amalia. Erosiet poesia. que la detengan. Ez dut sekula poesia erosten, bakarrik behin erosin un poesia zuk gomendioa, ez dakit zer komentatu zenun, baina gomendioa zurea zan. Izango zen Castillo Suárez. No, Castillo Suárez fijo, urte betetze festa ez beste bat zan. Irautera izango zen azkena. Bai, hori. Bueno, hori erosinun, ez dut irakurri. Gaur ere agur bat Castillo Amalia hemen, superfan. Bueno, hau da, Asier Larretxearena, ies baten lausoa, eta, bueno, Inesek esan ziten, oso errex eta gustora irakurtzen den poesia bat dela. Eta gomendatu zidan, gainera, ez dakit. Bai, gaztelaniara ere itzuli dute. Bai, itzuli dute? Ez hau, nik uste aurrekoa izan zala, aurreko liburua. Bueno, esan nu, zergatik ez, probatukoet, oraindik ez dut probatu, baina probatukoet. Ez dakit noiz, baina noiz bait. Bueno, eske daukazu zerrenda bat Bai, baino. bueno, eta etxan untzi Animo. Eta gero dakate baita hau, pendiente hau ere beste kultura batek erosin un aspaldi baten. Hau da, relatos para amantes de los libros. Bai, hau da pixka bat autore famatuen inguruan idatzitako istorio laburrak. Eta batzuk ondo daude eta beste batzuk ez hain ondo. Zenik ez dut irakurri, baino ezagutzen dut liburua irakurri duen norbait, eta esan ziten hori. Batzuk ondo daudela eta interesgarriak direla, Dostoyevski jasi. beste batzutan... Nik diot mania bat Dostoyevskiri. Zeba. Ezakit. Baina en plan pertsonari. Bai, baina ezagutzen duzu. Bai. Ez baino, bai. No Eta, confío, tío, no ez. confío. Saiatzen Match naiz, ez baino dute egiten. Ez dago. Emate izitola vibe batzuk, arraroak. Bueno. Eta bueno, gero hau Amalia azkenoko Bai, ze jazta, ez jazta. dakabitzen hain beste ideia pertsona baten Ez, buruan. baina nik hau ja irakurri dut, baina bueno, ala ere nahiko nuke zuk irakurtzea. Bai, ze aurrekoan era aipatu zen un liburu hau, ja, bale. Aipatu nuen dago super ondo. Da, Sexo, mi revolución sexual eta Lionarena da. Bera da ilustratzailea eta bueno, oso ondo jorratzen du sexualitatearen gaia. Erakutsi pixka batola. Bai, bueno, hau da, bazala, eta gero, barruan ere pixka bat estiloa jarraitzen du. Bai? Eta egia esan oso ondo jorratzen du sexualitatearen gaia, izan ere askotan hezkuntza sexuala, ez dugu gehiegi jaso. Ezta? Ez. Eta gaur egun ere ez pentsa gaurko gazteek hezkuntza sexualaren inguruan gauza berri asko lantzen dituztenik. Orduan, hemen da, oinarrizko informazioa, bai? Heziketa sexual minimoa, baina oso garrantzitsua dana, ETS-en inguruan hitz egiten da. Esan dezagun pertsona dezente bat izateko beste pertsona da. batekin harremantzea erabakitzen dezunean, ez? Hori da. Ez izateko... Hori da. Eta pixka bat, esplorazio horren inguruan ez da hitz egiten du. Eta benetan asko gustatu zitzaitela, orduan horregatikan ekarri dut gaur, gogoratu naizela, eta nere to be read ez da izango, baino zurea bai. TBR. Vale, zutzako. Eskerrik asko. Eta... Hola, ja nahiko igual, ez? Nahiko txapa, ja. Nahiko txapa, bai. Hombre, niri gustatuko litzateke jakitea gure ikusleek zer duten pendiente, irakurtzeko. Eta bide batez ere azpimarratu nahi dut, ez dela bakarrik gure familia, bai, gure bideoak ikusten, duen kolektiboa. Nire lagunak ere horregoten diralako, eta, hemendikan ere,
Saludos. Jo, bai, eskerrik asko. Hori da, bai, porque hor daude, bai, bat dago beti oso pendiente, musu bat zuretzako baita ere. Ezean, badakizun hortzeran. Badakizun hortzeran, ulertuko nazu. Eta, bai, porque esantziten eizu gara zini hemenago beti zuen biak ikusten zen egun, egia da, arrazoia ez. Etorri daiteke, Bai. grabatzen dugun. Bai, bida, gonbidapena luzatu zaizu. Eta Beste bip. Bai, oso bip. Eta hementxe orduan, esaten digute denbora, bueno, Bai. bukatu zaigula. Ja, pixkat isiltzeko. Hori da, isiltzeko ja txapa sartu dugula, eta... Cortando el rollo. Hori da. Beraz, hemendikan, mila esker honeaino iritsi zaten guztioi. Hashtag eroiak. Hori da, eroiak zeate. Komentarioetan edo idazten bali ez dute, zuen to be read lista zerrenda horren, bueno, pixka bat nondik norakoak ere eskertuko genuke, ikusteko beha zuei ze gustatzen zaizuen irakurtzea. Jarraitu, follow, like, kontatu lagunei batez ere kontatu, kotilleo, esan nahi zuen barkatu entzun dezu hau, ikusi dezu bestea, ezakitzer, egin dute Goodreads, zer da Goodreads, TikTok, egin dugu TikTok ere, eski gaude, on fire. Bueno, eta horrela, mi esker hemen Anderri, saioari, etorri dela gaur, da gure, bai, laguntzaile teknikoa eta ikusle berria. Hori da, mintxeagola, mi esker, eta noski Julen, hortxeagola beti ere, bai, Julen beste behin ez dezute ikusiko, dago izkutatuta bunker batean. Hor dago bunkerrean gainera, gaur sartu dugu hor, eta ala, lanera, esan diogu. Eta gu bitartean hemen berreketan, en fin, eske ze gaizki bizian, Maria. Bai. Bueno, ea boltsoa etxean dagon. Ze misterioa, ziur baietz. Bueno, mila esker horregoteagatikan eta ea hurrengo hilabetean ikusten garen. Ikusiko dugu. Noski baietz, ja, con todo, vamos con todo. Itza mondezu? Ez. Vale. Baino, bai. Seguro baietz. Aio. Check out, do it. I move your body, then check out, do it. I move your body, then